bai. Lehenengo batxillerra. Borrokari eman nahi diogu indara, aske zein euskalduna berri edo zara. Nafarroa delako bat eta bakarra, Nafarroa delako bat eta bakarra. Nazkatuta gaude, Nafarroako ikasleok nazkatuta gaude egun bizi dugun egoeraz. Nazkatuta gaude egunez egun gure hizkuntza ukatzen jarraitzen delako. Nazkatuta gaude ez zaigulako bermatzen euskaraz ikasteko eskubidea. Nazkatuta gaude Nafarroa hirutan banatua egotea inposatzen jarraitzen zaigulako. Gaur, abenduaren 15 da, borroka eguna nafartarrontzat. Gaur, nafartarron hizkuntza hiruremutan banatu zenetik 35 urte bete dira. Lei del Baskoentzeren legea inposatu zenetik 35 urte igaro ondoren, gaur gaurkoz ikasle nafartarrok egoera jasangaitz hau pairatzen jarraitzen dugu. Borroka eguna da eta izaten jarraituko du gure hizkuntza zapaltzen eta mesprezatzen jarraitzen duten bitartean. Horregatik, guztion konpromesua da zonifikazioarekin amaitzea. Urte luze hauetan, milaka ikasleek sufritu izan ditugu zonifikazioaren kalteak.
Hezkuntzan, eskoletan, patioetan, kaleetan, herri eta auzoetan. Aitzaki utxalepean nafartar ikasleria hezkuntza eremu ez euskaldunetara bultzatu dute. Ez bakarrik hezkuntzan, bazterketa eremu anitzetan eman da, hezkuntzatik kaleetara, administraziotik hasialdira. Kaltetuak ikasle, gazte, langile, pentsionista eta nafartar oro garelako borroka hau nafartar guztiei dagokigu. Nafartar guztion pultsoa behar dugulako zonifikazioarekin amaitzeko. Euri uholdeak ikusten ari ditugu Nafarroa osoan barreiatuta. Baina ez dira uholde bakarrak, izaten ari. Guk arestetik ematen ari den euskal uholdea gara. Euri uholde hauek ez bezala gu beti korantz, hegoaldetik iparraldera, ikastetxetatik karriketara, egiten ari garen uholdeak gara. Azken boladan ematen ari diren ekimen, mobilizazio eta dinamikek erakusten ari dute. Agerraldia hor dago, nupeko euskara taldea. Gure hizkuntza behingoz errespeta dadin ezinbestekoa zaigu aurrera elkarrekin egitea. Denok batera, eremu guztietatik, ikuspegi anitzetatik. Ikasleok argi dugu, ikastetxeetan, klaseetan eta erabakimenguneetan gure autua eta hitza kontuan hartzen ez den bitartean, kaleak hartzen jarraituko dugu. Zer esana dugulako, gure oiloa Nafarroa osoan entzungo da. Horregatik argi izan behar dugu antolakuntzaz eta borrokaz egin behar diogula aurre. Lege honi zein hizkuntza sistema zapaltzaile honi. Kapitalaren mesedetar egon beharren, gure mesedetara egongo den sistema bat nahi baldin badugu, gure erabakia entzungo duen hezkuntza nahi baldin badugu, pentsamendu kritikoa garatuko duen hezkuntza eta ez edukien etengabeko irensketan oinarritutako hezkuntza nahi baldin badugu, hezkuntza feminista nahi baldin badugu, gure hizkuntzan oinarritutako hezkuntza nahi baldin badugu, ikasleok ezinbestekoa dugu ikastetxetan antolatzea. Borroka da bide bakarra. Iruñako kaleak hartu ditugu. Ikustarazteko lege honen bitartez euskara eskubide izatetik privilegio izatera pasa dela. Bada garaia gure eskubideak errespetatuak izateko. Gure eskubideak borrokatuko ditugulako eta euskara gure eskubidea delako. Bada garaia zonifikazioarekin amaitzeko. Hau guztiagatik lege injustu eta itotzaile ezeztapena exigitzen dugu. Nafarroa osoa amildegiz bete zuen legeak zutik dirau, baina ikasle borrokaz akatuko dugu. Euskara kortesekoa, berakoa, tuterakoa, altxasukoa, herriberrikoa, irunberrikoa, iruñekoa, tafaiakoa, elizondokoa, otxagabiakoa, kadreitakoa, azagrakoa eta Nafarroako herri, auzo eta txoko guztiatakoa delako. Nafarroa bat eta ez ziru delako ikasleok zonifikazioarekin amaituko dugu. Gora ikasleon borroka! Gora ikama! Bortesetik garesera, Aberlanden zabalera, Ebro ibaia goitik bera. Gianak izango zaren, Kolesetik eidera, Edera gorik hau baino. Euskararen emaria. Gertutaka berriro, ez baitu inon egingo.
urtu dira, da berriz ekarriko du. Iturrizarrak plaza erdira, iragana eta geroa, agerraldian urtu dira. Belarritik bihotzera bide laburra, jolazkatetik tabernara, udaletxetik fabikara, bazterrak egia bagara, argi dezagun behingoz euskara, eta berriz ekarriko dugu. Iturrizarrak plaza erdira, iragana eta geroa, agerraldian urtu dira, eta berriz ekarriko du. Iturrizarrak plaza erdira, iragana eta geroa, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira, agerraldian urtu dira. Gaur, abenduak 15 elkartu gara, Ikama Nafarroa deituta, zonifikazioaren aurka egiteko. Honek Leidez Baskuentzaren legeak inposatzen digu, eta batez ere zonifikazioa eragiten diguna da, Nafarroa 3 zatitan banatzen dela, non iparraldean ofiziala den, erdigunean mistoa da, hau da, koofiziala da gaztelerarekin, eta hegoaldean berriz ez dauka presentzia eremu publikoan. Horrek eragiten digu Nafar guztietan, Nafar guztiongan, kristoneko zapalkuntza euskaraz bizitzeko eta ikasteko, eta Ikamatik aldarrikatu nahi genuen hezkuntzan horrek eragiten digun zapalkuntza. Nafartarrak bezala eskatu nahi dugu, aldarrikatu nahi dugu euskara gurea dela eta euskaraz ikasteko aukera izan behar dugula.